Hace 4 años nos encontramos con el ayuntamiento en una situación lamentable. Más de 1 millón de euros de deuda, cerca de 100.000 euros en facturas sin pagar, heredadas de la anterior corporación y un barco que estaba abandonado y a la deriva. En 4 años hemos sido capaces de pagar las facturas de otros, hacer pequeñas inversiones y poner las bases del futuro para Uharte Arakin. La transparencia en la gestión y la participación han sido y serán las principales ejes de la forma de hacer política en Uharte Arakin. Egoera ekonomikoak baldintzatu bagaitu ere, gure helburua udaleko zerbitzu publikoak bermatu eta hobetzea izan da. Guk ez dugu ezer ezkutatzen. EH Bildu bozkatzen duenak badaki zer bozkatzen duen. Guk herri programa herriarekin dugun kontratu bat bezala ikusten dugulako. El programa que hemos repartido por las casas es nuestro contrato con el pueblo de Uharte Araquil. El patrimonio histórico y cultural que tenemos, así como el entorno en el que vivimos, son los mayores activos para un desarrollo integral y sostenible. Apostamos porque la juventud también y los diferentes colectivos tengan una casa de cultura, por un 0 a 3 y por muchas más cosas que vienen recogidas en ese programa que hemos elaborado con la participación de alrededor 40 personas. Tal vez, después de todo lo que hemos dicho, todavía a alguien le queden dudas de a quién votar el 24 de marzo. Todo el mundo debe de saber que solo hay dos opciones, votar EH Bildu o votar a quienes han cargado la caja de ahorros que tengo a mi espalda, o a quien se ha financiado a través de la Gürtel y otros muchos casos de corrupción. UPN eta PP Uhartera datoz, bai, baina guk ez dugu beldurrik. Guk etxeko lanak eginak ditugulako, guk herriari zer nahi dugun esaten diogu, beraiek ez. Orain dela 4 urte iruzurra egin zuten. PP-ren hautagaiak ez baitira izan herriak hautatutakoak. PP-ren hautagaiak partiduak ipini zituen eta 4 urtetan herriaren aldeko indarra lapurtu besterik ez dute egin. Uharte Arakilen etorkizuna uhartearron esku izatea nahi baduzu aukera bakarra dago. Bozkatu EH Bildu. Herritarrok garaile. Si queréis que el futuro de Uharte Araquil esté en manos de la gente de Uharte, solo hay una alternativa posible. Vota EH Bildu.